Ondorioz, honako adierazi nahi dugu. Salbuespen egoera gainditzea etapa garrantzitsua da, baina bake prozesua bururaino eraman behar da. Horrek erran nahi du, preso eta irieslaririk gabeko agertokia lortu beharra dagoela. Munduko gatazka ezberdinetako esperientziak erakusten duten bezala. Gatazkaren ondorioen konponbide integrala lortzeak, erabaki politiko azkarrak eta erantzukizunez aritzeak argi galdetzen du. Horregatik ez dugu onartzen, Jon, Jakes, Txistor, eriotza zigorrera kondenatzea, edo bere bizia arriskuan jarriz, Ibon, presondegian gehiago mantentzea. Azken hauen berehalako askatasuna exigitzen dugu. Emmanuel Macron Frantziako presidenteari ardura historikoz jokatzeko deia egiten diogu. Egoera larri hauei lehen bailen aterabidea emateko erabakiak hartuz eta preso guztien kaleratze prozesua gauzatzeko zentzuzko bidean murgilduz. Ipar Euskal Herrian azken urteetan eraikiden elkarlan dinamikarekin bat egiten dugula berretsi nahi dugu. Are gehiago, gu geu ere horren parte sentitzen gira. Eta hala izaten segituko dugu, dugula adierazi nahi dugu publikoki. Azken preso eta ieslaria etxeratu arte. Eskuzabaltasunez eta elkarrekin bidea egiten jarraitzeko konpromiso osoarekin. Euskal preso eta ieslari politikoen alde bultzatzen ari diren ekimenetan, gogotik hartzeko deia luzatu nahi dugu jendarte osoari. Bakoitzak iraganaz bere irakurketa izan dezake eta hori zilegia da. Baina konponbidean eta bakean oinarrituriko etorkizuna batera eraiki behar dugu. Bide horretak kokatzen dira urtarrilaren 11an Bilbon eta Baionan orain presoak lelopean egingo diren manifestazioak. Herri gisa dugun borondatea adierazteko hitzordu garrantzitsua da. Azkenik, gure sustengu osoa helarazi nahi diegu presondegietako zietan eta munduko bazter ezberdinetan diren kidei. Gure buru bihotzetan ditugu beti.